Kaixo guztioi, aurreko urteetan baino jende gehiago etorri da aurtengo Durangoko azokaren ediziora. Horiek horrela azken egunean ere jende jario etengabea ibili da Durangoko landako gunetik. Horrekin batera gaurkoan jakin ahal izan dugunaren arabera, Gerediagak eta Siadekok elkarrekin egindako ikerketaren arabera, Durangoko azokak kasik 6 milioi eurotako erretornoa suposatzen du Durangoko herriarentzat. Bai, egia esan positiboa izan da, eguraldia lagun izan dugu egunokaz eta 5 eguneko abarik 4 eguneko azokan jendetza egon da, bai landakon bertan, bai landakotik kanpo, plazan, kaletan eta azokako gune guztietan ere bai. Elkarreko estanean gaude, Eneko Barbenenarekin, Afrikanerrak liburua aurkezten ari zara, aurkezten ibili zara Durangoko azokan, eta, etorkizun hurbil batetara transportatzen gaituzu, dagoeneko ezagutzen ari garen AG erregresio batzuk ere mahai gainean jarrita, ez? Bai, azkenean izan da jolas bat edo joko bat, irudikatzen saiatzie egin baten hemendik 10 urtera gaur egun abian da zen hainbat gai zela maituko dien. Ez naz, alegin ju guztiz zehatza dan zerbait egiten, fonduan badalako aitzakea bai gaur egungo hainbat kontu auzitarak hartzeko, ez? Baina bai emigrazioaren gaia, Afrika iparraldea bihurtu dugun polborin handi hori, errefuxiatuak, hezkuntza, herri mugimenduak, eta azken finean da historio bat, 4 protagonista horren bueltan ari dien, eta espero dut behintzat gozagarri izango dela irakorten dagoen antzat. Zanzu, ez duzula erabat zehatza izan gura, baina zorrotza bai. Ni nire buruakin zorrotza izaten saiatzen az, eta uste dut zorroztasun horren edadura badala, ez? Hombre, azken finean gaur egun zantzu batzuk ikusten die, etorkizuneko arazo izan aldenak. Igual ez, Ojala herri moduen izaten bagara gai hainbat egorari aurre hartzeko, baina, ez dakit, nik uste merezi dauela behintzat letra txikien eraino aztertzea hor. Eta ezinbestean ere, Arrasateko bikote batetik abiatzen da, Aitor eta Aider. Beti ematen dizuten aholkua da, Ziberria zarenean kontatzeko ezagutzen duzuna. Ni Arrastarra naiz eta ezagutzen dudanetik abiatu naiz, ez? Izan zitekeen, beste edozein herri, izan zitekeen, eta guri bili gara, Durango Beasain izan zitekeen. Arrasate kokatu dut, bertako kalea, jendea, ingurunea ezagutzen dudalako, eta batzuri morbo apur bat ematen dio horrek ere, Arrasatek duen esan nahiagatik, eta hoxe izan da. Eta Arrasatetik esan duzu, Afrika iparraldera bilakatu dugun polborin horretara, eta nolabait bertan kokatzen da, ez, mamia, eta Europar Batasunaren inbazio batetik abiatzen da. Gainera ez da izan nire promo kanpainaren parte, baina aurreko astean Silvio Berlusconik hori bera esan zuen, rebendikatzen zuen Europar armada bat sortzea Afrika kontrolatzeko. Ez dago ikusta besterik Libian gertatu dena Sirian eta beste leku batzutan, Melilla eta Ceuta zer diren, eta zenbat hildako gertatzen ere. Gu gainera Arstearrok badugu Ane Irazabal kazetariaren testigantza, eta badugu norbait hor kontatzen ari dena momentu honetan zerrarien gertatzen Grezian, Sizilian, beste leku batzutan. Espero dut hori ez gertatzea, baina niretzako fikziorako balio zuen ari bat zen aukera hortaz hausnartzeko ez badare. Eta harrerari dagokionean, ze feedback jaso duzu? Nik beti esaten dut idazlea badela izeberga ere, ez? Normalean zugan atortzen den jendea gauza politak esatera dator. Horrek ez du esan nahi, noski badago jendea atzaiona gustatuko, estiloa edo beste mila kontu. Ni oso pozik nago, egia zen bai aurkezpenetara jendea etorri da, gaur ere irakurleekin egon naiz, apur bat euren iritzia eman didate, eta oso pozik egia zen.
Ba, disfrutatu azken ordu eta zeneko. Oso ondo berdin eta animo zuei. Bai, mi esker. Arimaren ubeldura Anzturan galdutako Gorpuz gogoaren deiak Zu, elegun, entzun! Zein da mozkorra joetatik atertzen den soinua? Baituelako jamaikar musikaren doinua! Batzakit? Karpitu belarriak eta oinak prest? Dantzatzeko eta gozatzeko prest? Ze liburu saltzen da hilara honetan? Hemen taluek saltzen diez. Osea, hilara lutzeenean eta taloak dira. Bai, hori da. Ze gustora hemen, ez? Eguzkitan eta potean. Jaten. Ederto. Ondo, orain buelta baten nagia zerbait hartu dut, Javier Mogorozan diska, eta orain liburuzkan bila gabiltza. Nire semia hor dago eta... Lehenengo eguna etortzen zaretela da? Bai, bai. Bai, gaur lehenengo eguna. Ez, atzo etorri nintzen. Ez, urte askotan gatoz. Gustatzen zaizu etortzea? Beti gustatzen zain, naiz ta asko ez erosi, baina zehose bain beti. Ez geni Durangokoa naz. Orduen BH bai etorri ginen eta gaur beste bueltatxo bat ematera. Ian pixkat lesakakin gaur? Ez, formal gabiz. Eta ja erosi dituzue gauzak edo gero? Haike indarrak biltzen oain juteko gero. Ez zarete ez da hor barrura sartu? Sartu geha, baina jende gehitxo zen da esan dugu. Goazen zehose tripa betetzea lehenengo eta gero jungo geha. Ba, ondinonez, gero jomiko gara erosten zerbait, liburutxo bat erosiko. Ez, oraindik ez, baina asmoa badaukagu erosteko, Ze erostera zatoz? Lurren liburuak. Goazenen liburua eta goazeneko diskoa. Buelta bat itea. Eta zer zarete, musikazaleak edo literaturzaleak? Bueno, ba, igual gehiago liburuk. Eta, bueno, musikare bai. Hemen jonei eta asko uste zaio musika. Igual literaturzale, bai. Bietakoa. Bueno, erosten dugu pizka bat danetarik, apurtxoa danetarik. Ba, bueno, gazteentzat, seme-alabentzat erosten dugu agian musika eta guretzako zerbait irakurtzeko, da horrela. Musika. Ipuñak. Eta ja daukazue zerbait pentsatua edo ikusten duzuen? Ba, jungo geha pixkat ikusten postuz postu eta, bueno, zeo zeroiko da. Eta zatozia pentsatua zer erosiko duzun edo zoa? Aurten ez. Beste batxotan Proitxatzen. bai. Beste batxotan bai. Eta gero pixkat juerga edo lasai etxe? Ez, lasai biliko gara. Ez, ja txikikin gaude hemen pintxo jaten daola eta guk egunez, ja. Gau ezin dako, ja, bagea, garai baten, pixkat. Eta gustatzen zaizu etortzea? Bai. Zer moduzu da eguna? Arratsaldeon. Arratsaldeon. Bueno, eskerrik asko lehenik eta behin gurekin izatearren. Gaurkoan Durangoko azokarak ederturatu zara, hain zuzen irudieneara bertan Lu dokumentala aurkeztuko duzulako ez da. Konta iguzu, nor zen Lu eta zergatik egin duzuen dokumental bat? Bueno, Andrea Lopetegi, Kisotz Barriok eta nik Lu Olangoari buruzko dokumental bat indeu. Eta Lu Olangoa izan zen, 80. hamarkadan, holtza gainera frontwoman bezala agertu zen emakume bat. Herrikidia da, zarauztarra da. Eta, bueno, gure behar batetik sortu zen, sentitu genuen bere historiari lekutxo bat inbergeniola, eta hola sortu zen, Lu. Behin baino gehiagotan ipatu duzu ez da dokumentala, pixkanaka, mailaz maila joan dela bera bakarrik nolabait ez osatzen, nolako izan da prozesu guzti hori? Nik uste izan zala 3 lagunen arteko ideia txoro bat, eta esan genula zergatik ez, eta zergatik ez hortatik, jonda poliki hasten, eta iristen leku batzuraino, ez genuen espero.
Eta oso pozik gaude, dala urtebete aurkeztu genuen hemen proiektuan nondik norakoak eta trailerra, eta ziklo hau isteko, iruditzen egun polita zala, hemen bukatziare bai, Eta hoxe. 3 urte luze proiektu honekin, bada denbora ezta. Bai, bada urtebetez, ideiakin hasi, garatu, grabatu, eta estrenatu genuen lehengo urteko Dog of the Bay jaialdian, eta ordundik honea urtebetetxo bateko biran ibili gea hola herri lu proiektatzen, bai. Eta aipatu duzu Dog of the Bay, bertan ikuslearen sari nagusia irabazi zenuten, ezta? Bai, hori izan zen guretzako, bai bertan hautatuak egotea saio ofizialen, eta baita publikoaren saria eramatia, kriston sorpresa. Onartu berdegu baita ere, estrenatu zan egunen, lagun, familiar, eta bestelako pila bat etorri ziala, eta nik uste horiek zer esan handia ukizuela sari hortan, baina pozik. Guretzako bertan egotia izan zen pistoletazo bat, eta bapaten jendia enteratu zen zertan eginan, lu dokumental bat existiz ezala, 3 ero hauek behira zertan dian, eta hortako balio izan zen batez ere, Ziur asko orainik ez dutela dokumental hau ikusi, konta iguzu pixka baten nolakoa zen bera? Lu zen pertsona errebelde bat nik usteet. Bizitzana beak benetan bizi nahizun bezala, eta horrela ulertzezun musika ere, eta pixka dokumentalian hori erakustea, Bea, ez zala enkasiatzen, ez zan enkasiatzen inun, eta 80. hamarkadak eukizun espiritu errebelde horrekin, oso ondo zijoan bere izaera. Eta pixkat hori ikustea dokumentalian. Aipatzeko puntu bat ere bada, feminismoa, nola berak, zuek behin baino gehiagotan aipatu duzue, nahi gabe, nola aldundu zen, emakume bezala, baina helburu hori izan gabe. Bai, nahi gabe baino nik uste kontziente izan gabe edo eta banderari gabe, Baina beha zan olakua, eta hola izati ateatzen zitzaion, eta nahi hortatik dan nahitezun, Inungo mugai gabe eta lotxi gabe edo... Eta hori da nik uste beak zekan gauzaik erakargarrienetako bat. Eta gaur usua irudianean ziklo bat bukatuko duzue, herri ibilizarete urte oso batean Euskal Herri osoan barrena, hemendik aurrera nun ikusi ahal izango da dokumentala? Hemendik aurrera oraindik falta eskigu 2 emanaldi, Deustoko gazte lokalian eta Plaza Beltza, ontxe naiz gogoratzen herria, barkatu. Eta behin hori bukatuta ideia da internetea iotzia, eta norbeak bere etxetik, gaztetxetik, kulturretxetik, nahi duen lekuan hartu, zabaldu, ikusi, eta hain bezala, hoxe, nahi duna, gozatzia. Oso ondo usua, eskerrek asko, zorionak egindako lanagatik eta, gozatu Durangoko azokaz. Zuei eta animo. Eskerrek asko. Ni era cantar bien ni era tocar bien, era una cuestión que se llama actitud. Esto era lo más importante. Igandea, azokako azkeneko eguna eta oraindik jendea badabil estanetan azken orduko erosketak egiten. Musikalki hemen egon diren nobedade guztiak entzun ahal izan ditugu, jendea ibili da, diskoak saldu dira eta beraz emaitza positiboa eta baikorra. Maukako estandean gaude eskakitan taldeko peiorekin eta zuek ere disko berri ekarri duzu aurten azokara, nola galdu denbora izenekoa, ez? Hala da, bai. Zer dakar disko honek abian besteak ez dakartzena? Beno, azteko talde honen garapenean ikusi da aldaketa diskotik diskora, ez dugu errepikatu inoiz formula, eta honek dakar bere jarripen logikoa. Galeratik ja abiatu genitu beste bide batzuen jarripena da, eta 7 abestiko disko bada. Eta horretan musika estilo ezberdinak jorratu ditugu, rocketik abiatuta, ia gehienak. Eta hori da. Aipatu duzu eta egia da eskakitantaren sorreran igual izenari erreparatuz, eskak giroetan abiatu zenuten, baina azkar batean ja beste tendentzia batzuk hasi ziren agertzen
eta oso disko politak egin dituzuen musikalki territorio ezberdinetan, eta esan bezala beti aurrera begira eta garatuz, ez? Azken garaitan agian giro elektronikoak ere sartu dira taldean, eta bestalako doinuak, abia puntua hori izan zen urte batzuk atzera, gaur egun beste territorio batuten zabete, ez? Bai, bueno, esan bezala, hasiera batean, duela 11 urte, hasi ginen eska banda bat bezala, eta, bueno, eska purua ez dugu inoiz jo. Hirugarren oleadako eska punk rock horrekin hasi ginen, lehenengo diskoan hori naztu genuen, baina, gero, ja bigarrenetik aurrera, bai, oinarria rock izan da, estilo ezberdinekin hasi ginen hasten. Horri jarraituta, bai, disko bakoitzak bere giroa izan du, bere testu ingurua, urtez urte guk ez dugu berdin sentitzen, eta beti esaten dugu, sortzen duguna dela guk entzun nahi duguna, momentuan. Gu gehu sortu izan dugunean, hori, espero dugu, gogoa dakoguna gure repertoriora eraman nahi dugun musika hori egiten dugu, orduan. Eta hau da, gaur egun gure argazkia denaz. Nola sortzen da, zuena bezalako talde handi batean, non taldekide asko zareten, bakoitza bere ideiekin, bere gauzekin, nondik sortzen dira kantua, zein abia puntu eta nola garatzen dira? Bale, interesgarria da galdera, kantak 3 pertsona artean sortzen ditugulako, eta agian giro edo kultura musikal, ez zain ezberdinekoak, baina bai palo ezberdinetako pertsona garelako, orduan Borja, Julen eta Iruron artean egiten ditugu, eta uste dut interesgarria izaten dela, Iruron artean abiatzen ditugunean ideiak, bakoitzak ematen dio osagarri bat, ez? Eta, interesgarria da, Iruren artean lortzen dugula erdibideko produktua, ez da gustatzen, disko bat, musika. Zentzu horretan, diskoa bariatua da, bakoitzaren musika eraginek elkartzen direlako beste batekin, ez? Karo. Diskoa kalean, zein dira zuen urrengo pausoak, noiz ikusi galko dugu hau zuzenean? Karo, horre jarraipena da, ja eszenatokietara igotzea, eta gure ideia da orain ahotsenean ematea aurkezpen txiki bat, hanka erakustea. Ondoren festival batera goaz, hor Valentzian, eta otsailetik aurrera gure ideia da ja, gure aurkezpen duin bat egitea, eta horrek denbora exigetzen du, ez, ja disko aterata, grabaketa duela oso gutxi egin genuen, eta horrek oain eskatzen du ensaioak egitea, eta pixka lortzea, ikusentzunezko zehaun bat egitea, kontzertutara begira. Oso ondo, kontzertuetan ikusten gara. Eskerrik asko. Bale, aio. Dime si la música pudiera hablar. Sientes el suelo temblar. Saietxarteko tarteak zure aires betetzeko utxunean, baina errezito nindute. Revolta Permanent taldeak kontzertua bukatu berri du hemen ahotsenean, hemen dugu Iker eta Iker, taldako bi abeslariak, eta esan daiteke disko aurkezteko, ere aurkeztu duzula taldearen formatu berria, ez? Bateria gehitu diozue formatu honi, eta zuzenean are indarragoa da zuen emaitza, ez? Bai, urte batzuk emon gara bueltak emoten hori ideiari, hasieratik, eta azkenean pertsona konkretua aurkitu genunero, eta aurrera egin dugu pausu hori, eta ia da ikusgarriagoa dela, eta soinu aldetik sendoagoa esango nuke. Esan daiteke, Revolta Permanent disko bakoitzak berrikuntza bat ekarri duena, honakoan hori izan daiteke, ez? Bateriaren gehiketa zuzeneko bira honetarako, non taldea handitu, musikalki eta taldekide aldetik ere. Bai, eta esango nuke bebai, diska hau egin dugula apur bat, pentsatzen bebai zuzenekoetan. Izan ere nire ustez da diskarik gogorrena edo zuzenekoetarako prestatuen dagoena, eta, saiatu gara islatzen, oitxe, osake, bai. Disko esan daiteke Revolta Permanent zuzenean eritzeko talde bat dela hainbatean, ez? Bai, oso hasieratik argi izan dugu hori, Revolta Permanent zuzeneko talde bat dela, eta diskoak iaia
eskusa bat diela zuzenekora eramateko, eta horregatik gero eta diskak aurrera egin ahala, gero eta zuzenekoetarako prestago dagoen diskoa da, laugarrena. Hirugarrena baino gehiago, bigarrena eta lehenengoa baino gehiago. Pixkate gero eta gehiago prestatzen ditugu diskoak zuzenekoetan pentsatzen. Gainera disko hau Bagabiga diskotxerekin atera duzue, talderen musika bidean ere urrats bat aurrera. Bai, bueno, ez dakit urrats bat aurrera edo ez den, baina nire ustez bai, azkenean egon garen egun hauetan estandean, bueno, ikusi dugu nola salmenta oso ondo doan, beraz oso pozik gaude bai. Hauxe da, Iker eta Iker, Revolta Permanenteko ahotsak, eta hemen banda osoa, dena biltzen, ondo segita ikusten gara kontzertuetan. Eskerrik asko, bai. Natalik ere, estanda dauka, eta aurkezten ari zena, Garena izeneko diskoa, hau da aurretik atera zena, eta orain ekarri duzu azokara, ez? Bai, ikuste genuen aukera oso bat bezala, jendiak pixkat ezagutzeko gure proiektua, eta nik uste lortu deula, pozik gaude. Importantea da horrako azoka batean jendea ezagutzea zure proposamena, aipatu duzun bezala, eta aukera ona da stand bat hartu eta bertan jendea ezagutzea eta zure publikoa o publiko izango dana harremanetan jartzea, ez? Bai, hori da, nik uste naiz eta ez ezagutu ez pasatziakin bakarrikan eta izena irakurrita bar, geldituko zaien, ez kantun bat entzute baue, nik uste gogoratuko jala. Aipatu barba zenu zer dagoen diskoaren barruan, nola definituko zenuke diskoa eta zure musika? Bueno, nik diska iburuz esango nuke, edozein momentutan entzuteko diska bat dela, dauzka kantuak edozein egunetako, egun hona dakazunean, egun txarra dakazunean daneako, eta estilo ugari daude, orduan nik uste edozein gustadakiokela. Oso ondo, gu gozatu genuen diskoarekin, ea jendeak ezagutzen duen, gozatzen duen ere. Hori da, eskerrik asko. Niña Koyote eta Txiko Tornado bikoak diskoa dute ere, Aitz Estarri izena du, uda aurretik atera zen, eta geroztik etengabe egon dira kontzertuak ematen. Orain berriki Argentinatik etorri bedira, Txilen ere egon dira, eta diskoa hemen daukazue, bidean produktoraren erakus mailan. Diskoa esan bezala udati aurretik atera zen, nola jundira aurkezpenak? Egia esan ez gara gelditu aurkeztu genunetik, eta oso pozik gaude egia esan, dena oso ondo junda. Nondik nola ibili zarete? Euskal Herrian aurreko urtekin konparatzen askoz kontzertu gehien ditugu, estatun zeharre bai nahiko, eta hori azkeneko astetan esan ez du bezala Argentinan eta Txilen izan gehango estallido sozial erdian, pasada bat. Aitz Estar musika bidean beste pauso bat da, orain arteko jorratu gabeko erritmoetan ere sakondu zue beste disko bat, baina beti ere zerbait berria bada Niña Koyote eta Txiko Tornadoren diskoetan, ez? Bai, azkenean evoluzioa da, ez? Urte batzuk badara matzaguia, lehenengoa kaleratu genuenetik 6 urte pasa dira, eta bai, azkeneko diskoa interesgarria eta besteak bezain ona. Eta batez ere, zuzenean estanda egiten duten kantuak dira, ez? Bai, zuzenean harritu egiten gaitu, jendeak oso ondo hartu ditu zuzenekotan, eta hoxe, oso gustora gaude diskoarekin, da mentxe dago. Eskerrik asko eta mila esker. Mila esker zuei, eskerrik asko. Egun euritxua haiek, oe barrenean, igarotzen genituen. Iker Laurobarekin gaude, atzean bere diskoa du estandean, eta aurten ere beste diskoa ekarri duzu azokara, honakoan, negua tokatzen da, ez? Bai hori da, saiatzen ari naiz urtaro bat egiten, da oraingoz betetzen nabil epe hori bai. Ze diferentzia dago negua honetatik aurreko diskora esaterako? Hotzagoa da, letra aldetik pixkat ilunagoa, gero instrumentazio aldetik ere saiatu naiz sintetizadoreak eta horrelako gauzak erabiltzen pixkat oztasun hori nabaritzeko. Nik uste nabaritzen dela, soinuan entzutezu disko bat eta bestea eta antzematen da urtaro aldaketa hori. Laurobaren agurra bizitu izan genuen lehen urtean, aurretik ere zure bakarkako musika bidea abiatu zenuen,
orain esan dezakegu agian indar gehiagorekin eta sorkuntza maila behintzat, ideiak badituzu kantuak ere eta horiek ateratzen doaz pixkanaka kantuetan. Bai, hortan abil buru belarri nire kantekin, egia esan, orain ja dagoeneko udaberria erdi konposatu dakat, ja nabil orain gelditzen zait bakarrik ja grabatzearen lan hori, pixkat, lasaitasunarekin hartzen dudan lan bat ala, zeren etxean grabatzen ditut, orduan horrek baimentzen dit, niri nahiten epeak jartzeko eta nahiten denbora sartzeko horretan ez. Eta bai, egia esan horrekin abil. Gero ere izar horrekin ere desenteko bira bat prestatzen gabiltzat, horrekin ere nahiko liatuta nabil, baina bai, musika munduan oso sartu da gaur. Aipatu duzu etxean grabatutako kantak direla eta badakit ere, batzuen etxetan ere, edo zure etxean aurkeztu duzula jendeari formato txikiko emanaldi txiki eta intimo horietan, ez? Bai, hori da. Esperimentu bat egin genuen, iazko urte hasieran eta uste 4-5 hilabete, zegoen ginen hilabete bakoitzeko asteburu bat hartu eta ostiraletik iganderako egunetan kontzertuak antolatzen etxean. Aforo oso txiki batekoa, 15-17 pertsonen artekoa hortxe biltzen zen tartean. Eta oso esperimentu polita eta derra izan zen eta bai gure partetik, bai jendearen jasotako erantzunetik ere nabari genuen oso esperimentu berezia izan zela eta berez asmoa dugu errepikatzeko. Ez dakigu noiz, baina hurrengo urteari begira ere errepikatuko. Beraz, negua hor salgai eta udaberria bidean. Horixe, bai, suposatzen dute hurrengo urtean fetxa hauetan gelditzen baldin bagara, udaberria aurkezten egongo naizela. Plazer bat eta bidean topatuko gara. Eskerrik asko zuei. Hegazkinei begira igaro ditut esna, logurea inguruan dabil geldituko eta gaurkoa. Ez nago gaur zurekin pentsatzeko, ez nago ametxetan baino ez nago, gaur egin lo, egin nirekin lo. Beste azeroteten galdetu zenidan zuk behin, nik jakingo banu bezala. Inork askatu baino lehen, sarria erean galtzen den burbuioietako bat da. Inork zapaldu ez dituen ostadar guztia den, kolore asko doa zara. Eta ohartu baino lehen, nora ezean berriz ere, beraiekin galtzen gara. Durangoko azokaren 54. edizioa ateak ixtear da. 4 egunetako azoka izan dugu aurtengoan, beste urte batzutan baino jende gehiago elkartu da hemen landako gunean, eta honek bere biziko inpaktua izan du Durangoko herrian eta baita eskualde osoan ere. Gerediagatik 55. prestatzen ari dira dagoeneko, 2008koa 5 egunetakoa izango da berriz, eta berriro ere euskal kulturak bere topaguleku nagusia izango du hemen Durangon 2008an.